Ongi etorri Iruritara, hementxe gaude gure baratzean. Ikusten duzuen bezala gaude sagarrondoak, aranak eta pikoan erdien. Eta hemen dago gure hemendik hasten gara gure lanak egiten. Begira, ikusten duzuen bezala urten, momentuz ez dugu ezer, baina uzta polita izango da, zere sagarrondoak bete-beteta daude, txiki-txiki daude oraindik, baina bueno, engo dugu lana. Bizi naiz dela unitz urte hemen, baina iparraldean sortu naiz. Nere ama sortzez Iruritakoa da, pues etorri nintzen Iruritako bestetara. Nere familia zati bat hemen dago, nere lehengusuak etorri nintzen eta ezaguturen senarra juargan. Eta hemen nago, geroztik. Ni iparraldekoa izan da, han konsumitu da mermelada pila bat gozaltzeko. Hemen askoz gutiago, baina beti izan dut gustoko eta erabaki nuen lantzatzea eta gainera nire zapore desberdinekin. Ez nuen egin nahi jende guztiak egiten dituen gauz berdinak. Bakarrik naukan oso argi kalidadea alde batetik, fruta freskoakin lantzea, egitea gauza desberdinak, nahasketa bereziak, eta aliketa gehien gure fruta lantuz. Beti ezin dut, hemen beti ez daukagu fruta. Baina adibidez aurten, seguru tomatea, magurdia, sagarra, aranak ez dugura erosiko zen izango ditugu etxekoak. Begira, eta gaur nola eguraldi honekin, hemen ez dugu oraindik produktorik, ekarri dut albarikokeak, eta etxean egingo dugu mermelada bat albarikokea laranja zukuarekin. Pues hementxean gaude, gure etxean, hau da Gamioa etxea, eta hemen egiten ditugu 3 lar mermeladak. Hemen bizi eta hemen lan egin. Mermelada hau egiteko, gaur behar dugu albarikokeana, erabiliko dugu albarikokeak, limoi zukua beti bezala, azukrea eta hau egiteko laranja zukua. Lehengo pausua da fruta garbitu. Hemen batzutan izaten dute bigotetxo bat bezala, hori kendu behar da. Puxtana zatitxoak, garbitu ongi, begira honek badu puntito bat. Ezurra kendu, hemen txeko punto beltxago ere bai. Venga, orai garbituta dugu, ordela pikora doa, egostera. Maiz nahastu behar da, zen itxatxi egiten da azpian. Hora ikusten duzen bezala, albarikokeak bota ditugu, dire pixkana egosten. Hora emanen diote laranja zukua eta limoi zukua. Eta hora falta zaita azukera gehitzea. Hau dena egosita, batidorakin ingo dugu dena xiatu. Hau da nire ametraiadora. Begira, hora honekin, batidora hundi honekin, egiten dut dena puskatu. Hirular mermeladak hola egiten ditugu, gaur egin dugu hau albarikokean laranjakin, baina ikusten duzuen bezala, bat ditugu beste haunitz desberdinak. Batez ere gozaltzeko egokiak dira hau albarikokea, marrubia mentakin, gerezia, neri gehien gustatzen zaidana da laranjazkoa. Sukaldatzeko erabiltzen ditugu hauek gehienak tomatea, piperra, tipula onjoekin, sagarra fruitu lehorrekin mixtoa da ere bai, erabiltzen alda gozaltzeko eta akonpainatzeko foie gras ere bai. Eta gero hau pikoa espeletako piparrakin. Begira, ni momentuz pintxo baian behar dut. Honegin!